Bien, esto se aquí aquí, ¿vale? Mañana en directo. Sí. Aurrean egin ez? Listo. Listo. Perfecto. Bueno, atzalde bakizue zuzeneko arazo teknikoak YouTubeen nahi genduan zuzenian botatzea, da azkenean lortu dugu, da, bueno, hasi egingo dugu ekitaldixe. Eskerrik asko etortziarren, politxa da, aretua beteta ikustia, lekutxo batzuk falta dira, baina, bueno, dana zuzeneko gauzak. Vale, hau kirol sarixen ekitaldi hau, ba, bueno, batzar zabal batian erabakitzako kirolarisak aukeratu zin, eta, bueno, hasieria emango txau, da aurkeztuko da, Malen Altuna biteri Markina Xemeindarrak. Txalo bero bat erantzan. Bale, bueno, atzalde hon danoi, eskerrik asko Mikel, eskerrik asko etortearen danoi, 2023ko Markina Xemeingo kirol sarixeta. Aurten lehenengo edizio hori da, holan ekitaldi berezi modura antolatzen dana bintzet. Eta, bueno, izen berrixen kirolak importantzisi beti ukizen dau. Orduan, importanti bintxantzako, kirolarixei eta herrixen dugu zenei, errekonozimentu enboti, bintzet herrixan berotasun eta babesa erakusti. Zarretxen kanpun erakusten da, eta herrixen berton egoti be importanti dalako. Orduan gaur bosari banatuko guz, amenatzen ikustu espezen adi, Miguel Nietok indekuk eskuz, artesanuk, eta horretxe banatuko guz, sarixek bost izango di, bat mutientzako, besti neskentzako, bueno, besti izango da talde sarixe, besti eragile batena, eta amaitzeko udalan aipamen berezixe edo izango da. Eta, bueno, horren ostin, guagonen kopa gongo da danontzako, urti ondo amaitzu darikun, ekitaldexei amaiera hona emoteko, osea, kegatu zaitzese, amaiera arte, gero bintzete horra bekuteko. Eta, bueno, azingoa, iguelen ikusingo, kirolan urteko laburpena. Hori da.
kirol laburpen bideixo zoragarri xe, eta oin ja, permisukin hasikoa. Lehenengo esan ingeu, sari banaketan, ikoko dileona saritxuek, eta kategorisa bakotxin edo, zerrezan eukidan pertsona batek, ingo dugu banaketie, bakotxin ez lehitxutako pertsonik. Eta Mikelek esan daren modun, herrixan ordezkaritzik aukeratuteko saritxu ebi, talde eragile desberdinetako kirik egondi erabaki honen atzin. Orduan, hasingoa nahi gozue, eta, lehenengo sarixe, zesta puntan emakumiena izango da, eta sarixe banatuko den pertson izango da, Jon Zabala, bera bez estalarixe, eta zuzendarixe, zuzendaritza batzordeko kidie, zestik izen ben markinen, importantzia handiz eukizen dut beti, eta erikan eta araien kasun, txikitzetik alkarra eskolazten ibiliri, parejan sarritzen, 5-6 urtaz hasitxe, zesti askotan familia teatroren kontua deuren kasun duelan izen da, eta 5-6 urtaz hasitxe, 8-9 ja zesta eskolan hasizin, eta arrezkero, 8 urtaz dauenako erikan kasun berritxuko neskentzak belget irabazi ban, baina bakarrik hori ez, herrixen bertan bekarmenetan txapelketa 2 irabazi zitxun, bata 2018 besti 2018 gero Bizkaiko txapeldune bezin da 2 urte jarreixen, eta baitxe Euskal Herriko txapeldune, Espainiako, Europako eta mundu mailako bai. Eta araien kasun be, 2008 Espainiako txapeldune izen zan, eta hor dundik 2021 Europako azpitxapeldune, 2022 munduko azpitxapeldune, Europako eta Espainiako azpitxapeldune, eta seguruna ez ditxo azela esan, eukitxu esan txapeldanak, baina argi da, euren rekonozimendu merezia dela, orduan datozela erika eta araien kasun ez dakit, handon bate izeko datozen bile, sarixe jasota. Bai, lehenengo jo nigo. Bai, sarixe moteko, eurei. Bai, Bai, Igo Erika. Mikrofonu komentetako, Berba botatzea nahi gozuez, urreratu hona. Eskertu endurgo, akordate garren, neskak aitxik, eta venga, zegin goro aurrean zaxu, Erika, venga. Gasto pasei hona, gaitaztua. Bidi errestuko dabe seguru emakumion bidin, orduan importanti da errekonozitzeko sarixe. Urrengo kategorisakongoak, gizonezkuena da urrengu eta txirrindularitza ino salto. Txomin Juaristi da saritxue, kartelen ikusi zuen modun, eta kategorisa honetan zerrezan handixe eukida berrixen Sabinan Goitiak, eta gerora ikusiko zuen Txominaz belokturi eukizen da bela, berak sartu alako, edo beran bitxarte sartu duzalako berango txirrindulari eskolan, eta orduan, berorrek emogotze sarixe Txomin Juaristi. Bera leheneko zestan hasi zen, gero futbolin, eta gero txirrindularitzan topagoan, beran pasinoi edo. Egozan gero hor momento baten lagatekun be, ez dakit zer, baina atzenin jarraitxuan eta afizionauetako azken urtin dana emon da gero, eta karrera 2 irabazita gero, baina helduakon profesionaleta saltu itxeko garaixe, eta gaur egun dagoenako 6. demoraldi zen, horren adierazle da urten Portugalen irabazitzeko garaipen pertsonala, orduan, Sabino, nahi bat ezuia sarixe banatu Txomini.
zain moko jentia etxik ez? Mozen hau etxena, eskerin? Horako jentia etxik, eskertzeko da ez? Bera gaitxik hasi nintzen den ziklismo bai, berak eruten ninen entrenamentuta, eta bolondrez eta kirol taldeko jente danei, entrenatzaile edo bolondrez danei eskerreko bai. Bonarte, ni euro gaitxik gaituna, eta eskerrik asko danei. Eskerrik asko Txomin, berba zoragarrixek, emozionaute du behar. Bueno, urrengo sarixe, ja da talde batentzako. Sari hau banatuko dugu itxaso Zubizarretak, eskola pelotako batzordeko kidiek, ze sari semengoako Markina Semengo eskupelota taldiai. Markina Semengo eskupelota taldi, bierrandi zein da urte askun, ze pelotik importantzia handixe uki badaude Markinen, oindala 50 urte, ez zegoen hainbeste afizio, edo ja jentik ez zeuken jenti esan hainbeste atrebitzen berta, edo esan hainbeste jolasten, eta gaur egun horrekin deko bierrei esker lortu da 70 aurre eta gazte iritsi pelotiaz gozatzen, eta bertan. Orduan, errekonozimendu merezi daube bai, Markina Semengo eskupelota taldik, ez dakite nor datorren sarixe jasota. Zer? Gazte mordo bat. Etorri dituz laune gaztiok eta itxaso Zubizarretak sarixe banatuko zen. Ja, danok abitzen gara zen. Igual, etorri honintzau zerolako proiezine txikitxo bat otako da. Hau pasue! Zer esateko gaukezu, Nik ez zaitu ditzakala, baina igual izateko. Bale. Taldekidek moduen edo, bueno, nigo zu berbai. Remisionen errune ondizena gaur falta da. Bera, peio da, eta angatu da. Pronto txikitzen urren gurtitan abeste Interpolo saspira zibidi eta gaztik entrenetan lagun eta, bueno, honen garen errune, bera da eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Nik alde batetik egiten, eskerrik asko Jalai eta taldera gile iguazak horretarren, alde batetik. Eta barruke eskupelota taldi lau adarrek osatzen dugule, gurasuek, pelotarixek edo humik balitzak ez litzakela ongo, eragileek eta, patrozinadoriko esaten dana, ez? Eta, enborro importanti ez, lehen esan den modun guri peio dela. Eta bera barik ekinak ela hone alduko. Eta biharri jarraitzuko gule, Euskal Herriko beste txapel batzuk eta herri arteko beste txapel batzuk dut. Azkoak ezaki, baina azken 15 urtean 12 final jokatu, 8 txapel herrire karritxekuk, aurten Beborobiltzeiko Bizkaiko txapeldun izetiaz gain, merezitzeko errekonozimendu. Urrengo sarixe eragile batentzako izango da, eta sarixe emongo daen pertsoni Paul Zabala izango da eskola kiroleko ordezkarixe. Eragili saritxue, eskola kirola da, eskola kirolak urte askun egin dau biherra, ze Markina Semengo egoeri 2005-etik ona asko aldatu da, eskola kirola iragokizonez, zentro bakotxak banaka eukezan eskola eskanpoko kirolekintza guztixek, eta guraso elkartipe banatute, erabaki ben Markina Semengo talde edo federazio moduko bat sortzie, Markina Semengo eskolarteko gurasoen federazio sortzie, eta federazio horrek helburu eduki dau
makineko gaztiek, da batez be, zentro diferentitakuk elkartzi eta harremantzi. Eta horretxi esker 2006 arrezkero, zazpi ekintza desberdin egondi bateratute. Futbola, saskibaloia, atletismo, mendirtera, karate, judo, baleta, gero hurrengo urtetan gainera eskaintzi zabaldu izan, eta horraz batera, gimnasia ritmika, txirrindularitza, antzerkitxe, psikomotriziadi, eta gainera Aulesti Munitxibar eta Gerritxuko Gumite parte hartzeko aukeri. Beraz, etorri dixezela eureke, eskola kirola, sarixe jasota, eta Paulek emongotze sarixe. Alberto. Agusana. Zeu epe, berbain aldo zuen, edo, bueno, sozial esateko gonke zuen. Azken baten, nobera bizidan errexen, indeko ekintza bagaitzik, rekonozimentu bat jasotzi baino, horrean biziarik ez da. Neste momentu honetan, hiru gauz hemen izendatekuek, 2005 proiektu martxan jarri duenetik, beste guraso asko izitzu bide lagun proiektu honetan. Eta, bueno, horren danon lana importantia da, ze hemen esan dagoen gauzaririk, orduan egin izan proiektu martxan, handik honako danak, aurra erun espalde be eta gaur arrakastatzu izen espalizten. Orduan, eskerrik asko udalai eta eskerrik asko guraso elkartien kide sarienoi eta izen sarienoi. Bueno, eskerrik asko zeuei be, daia azkenengo sarire jungo ga, eta hau ja, udalan aipamen berezixe da. Sarixe mongo dau kirol zinegotzisek, Mikel Urkiazoloagak, eta aipatzeko di saridunek Andres eta Ricardo Escobarra izango dile, eurek futbolan ibilbidin asko inda berrixen, entrenadore maixu eta era askota ibili di hortxe eta mentxe eurek 8 urtaz azizin beko bentan, futbol taldin, eta errezkero 12 urtaz, Artibai futbol taldin bazizin, lehen taldeko kapitaine bihurtu arte eta gero hoxe entrenatzaile, biherretan ibili di, infantil, juvenil eta regional taldik zuzendu itxue, eta futbol eskolian koordinatzailepe izen di. Markina Xemingo ume eta gaztientzako espazio zabal, integratzaile eta alai bat sortzi izen deuren helburu, eta bentzetogu lortu da bela, edo bentzet pauso egokixek emoitxu ezela. Orduan, etorri dixez leurek esan jasot. Bai, lehenengo eta historizorak emon, Erikai, Araia, Txomi, Musa, zure entrenadora bizia egiten. Horako goze ikuitxera, pentzen da nahi ondoko berrezin dago zozela gabidea, baina ez da horako, eta bitzako, horako exituan. Zer izan, eskerrak emon. Horako goretan, kortaza, jendazka zaportaza, baina, gorkune anekita bizon egiten eskerrak emon, pixkate, gure ondun, jundizenak bide honetan, bale? Nasko goitxin egondi, ez daztu gehien, aurrin atzi, baina gure ondun egondizena benetan aurrera egunero jotasunin, pertsona berezitzke diguzako eta izen eta bizin aukiz, bale? Horraz gure kuadriakuk,
izotzin erumo beti, eta gero aipamen berezi bat, gure kuadrako lagun, gaur ezin izan editori, haren guraso, Andon Zeri Jauregi, Marian Azpiazu eta Mario Senarrietari, benetan biak izan dugun lagun eskolako. Bestela, amaitzeko eta pixkatxo bat ekitaldi xai baztei gero zozer jagoan, kopau baina amaieri moteko aldarkapen txiki bat, azkenin lehenago nanexo ezbertan da, gure lehenengo entrenamiento kortana bat, karian, gure goli pixka berez izan eta goeraz, hor bitxuot, elmuiaren zan da, vulnerable, zaurgarri baten bizi ginen, eta biztarko bat kusan botak, futbol botak edo besti ez esan diruen. Orduan pixka eta larri gapena egin jolako gentien gaitxik, azkenin nire zen danoak egu pixka nortzu izen, nortzuk segretasuna aukeren eta nortzuk ez, orduan ume horretanak aukeruki dira eta lagundu ditzeue azkenin guko guren duzen aukerak eukitxie eta azkenin bizitza hon bat izetie lagunduzko bide honak jarraitzea, orduan pixka eta aldarkapen txiki hori eta hoxe, eskarreko mundarra editortzarrak. Zaritxoan akin argazkixe igual. Zarituak eta gero zarixe mundaben arre da, Sarisa, mando buena de bai. ¿Sentoas? Listo. Ya está, ya está. Bai. Ay, claro. Eso es lo que se da. Profesional jota. Eskerrik asko bariro, etortzi gaitxik, urratzi gaitxik. Pozgarrixea lehenengo edizio izen daia holandana betetik. Eta oin lehen ezatzuten mun, kopa dukikeu guagunen, orduan horraxek ginketano batera. Eta hau esan da, Euskalo igual urrengo ediziora arte, ez? Edo... Bai, edo? Ia ber hor ze urtetzen zan, egon gina zenok batzarrin, urten zan hor zabaldu zan La Caja de Pandora. Eta, bueno, kulturako talde bateko kide batek berba edar batzuk bota zitsuan eta ikusten da behapur bat kulturia daola kirolan azpitxikan.
eta, bueno, datorren urtean, seguramente, igual, kulturiari emongo txau pausua, eta hola jungo gara apur bat, konpensatzen arlo bisak, eta, bueno, elkarlanian beti horrengo dugu, hogeta. Eskerrik asko. Motela bazpergarritza izan dala, zensekia lokartu izan da. Hoixon duen. Lau hiciste. Bai, bueno. ¿Quieres dejar de ¡Bote! No seco gainera, No, baina, ziketu. Amatxak itxuago. Se va.